Kaixo, zer moduz kuadrilla, hemen gaude urtero bezala, Goierrin, Legazpin, geure ikuskizun berria aurkezten. Eta urtengoak izena du bizi dantza. Bizi dantza eta bizi dantza. Orduan hemen gabiltza transformatzen eta dagoeneko hasita gaude lan horretan, bai moto txondoan daukat, pirritxere bai, itasun forkada ere hor dago. Bueno, orain dela 3-4 urte Vanessa Castaño eta Jon Maia Errenteriako dantzariak etorri zitzaizkigun Kukai eta Ereintza dantza taldeen inguruan lanean dihardutenak eta proposatu ziguten doinu berriak eta hitz berriak sortzea euskal dantza eskola eta taldeetarako. Eta horta jarri gea oraingoan. Eta horrela, ideia horretatik abiatuta lantaldea osatu genuen. Batetikan Jon Maia eta Vanessa Castaño beraiek, aholkularitzan, Xabier Zabala musikaria doinuak sortzen, Leire Bilbao idazle eta poeta letrak eginez, Maite Mutuberria ilustratzailea dena koloreztatzen eta gutartean saltxan. Eta, bueno, lehenik eta behin doinuak aukeratu genituen, zer dantzak izan bazuten, agurra, banakoa, katadera dantza, San Petrik eta bestelakoak. Eta behin hori eginda, Xabier Zabala jarri zan, doinu berriak sortzen. Horren gainean, pentsatu genuen ze gaien inguruan egin genuen lan eta ideia ora irutu zitzegun fabulei ekitea. Animalien mundura geurea kartzera eta geurea animalien mundura. Eta nolabait, historia horietan animalien bidez geuk gizakion arazoak, buruhausteak, ametsak eta isladatzea. Geu ere, hitzaren jabe izan aurretik dantzatzen gara. Zaldiak, izurdeak eta tximeletak bezala. Posak eta tristurak azaltzeko dantzatzen gara. Barruak agintzen digunean dantzatzen gara. Gure kultura ospatu eta errituak berritzeko. Bueno, eta horrela sortu ditugu 12 pieza. Eta 12 pieza horiekin bideotxo batzuk grabatu ditugu eta herri ezberdintako dantza eskola eta taldeak gonbidatu nahi ditugu geurekin dantza egitera, eszenatokian. Modlatu ditugu eszenatokira doinu horiek eta plazerra izango litzake gurekin dantzatu ahal izatea zuek. Ordizian, adibidez, Ordiziako dantza taldeak hartuko du parte. Dagoeneko lanean ari dira. Zatozte dantzara, zatozte denok plazara, dantzatzen den herria izango gara. Goazen dantzara, goazen denok festara, herri dantzaria baikara. Eta horrela, dantzak sortu ditugu. Eta dantza horien bidez, hitz egiten dugu hizkuntza txikiei buruz, hitz egiten dugu munduari buruz eta munduan dauden kulturei buruz, hitz egiten dugu ekologiari buruz, hitz egiten dugu baserrian animaliek planto egin dutela eta amorez jantzita feminismora batu direla. Eta hitz egiten dugu gauza askotaz. Esan bezala, mundua aztertzen dugu eta mundu berri bat aldarrikatzen dugu. Hori dena euskal dantzen bidez. Tradiziotik edan eta berria sortu. Hori da proposamena. Animaliak haserre dira eta planto egin dute. Morez jantzita atera dira, berritasuna nahi dute. Tximeleta? Bai, elefantearekin eta krokodiloarekin datoz, elkar maite dute. Karamelua!
Motozleoia naiz lagunak, Kameleoia! Zer da? Sentitu, pentsatu, hitz egin. Euskaraz! Poza, maitasuna, natura. Hola, bizipoza. Askatasuna. Askatasuna. Pikutara. Eh?